Kontseiluan atzo onartu genituen zerga alorreko aldaketak eta ondararen gaineko zerga erreformatzea aurreikusten duten foru arau proiektuak. Zerga alorreko aldaketa horiekin aurreikusten dugu 28,4 milioi euroko eragin positiboa izango dela zerga bilketan. Horrela dugu aurreikusita egin ditugun simulazioen arabera. Araudia eguneratzeko egitasmo honek, batez ere pertsona fisikoen errentaren gaineko zergari eta sozietateen gaineko zergari eragiten die. Foru arau proiektuak batzar nagusitara eramango ditugu gaurtik aurrera, baina lehenik eta behin Ogasun eta Finantza Batzordean landuko dira batzar nagusietan eta ondoren osoko bilkuran eztabaidatu eta bozkatuko dira, kontuan izan da nola ez, beste alderdi politikoek aurkezten dituzten ideiak gogoetak ere nola ez aintzat hartuta.